Bueno, irakurri behar dugu oso ondo ariketa hau, ze bere tranpatxua dauko. Esaten da, kalkulatzeko zilar kromatuaren disolbagarritasun biderkadura. Bueno, hemen dago lehengo, hasiko gara esaten zein dan ez ezaguna, beraz, KS da topa behar duguna, KS da gure ez ezaguna. Baina zer emoten da datu moduan. Jakin da, disoluzio asean, hau da, kontzentrazio maksimora iritzetako disoluzioan, zilar ioiaren disolbagarritasuna 1,5 bideramar ber -lau mol litrokoa dala. Bueno, esaten dut ondo irakurri behar dugula, ze definiziora goiaz lehengo zer dan disolbagarritasuna. Guk disolbagarritasuna S normalian lotzen dugu gatzaren disolbagarritasunarekin. Normalian horrela hitz egiten da. Gatzaren kontzentrazio maksimoa uretan egon daitekena. Orduan, normalian horrela deitzen duzagu, baina bebai hitz egileike katioi anioiaren disolbagarritasunari buruz. Hau da, bebai, hitz egin daiteke zilarraren kontzentrazio maksimoa zein dan, izango zen bere disolbagarritasuna, baina S-ren berdina esan izango zen 2 aldiz S. Zergaitik, hemen ipiniko dugu disolbagarritasun oreka, beti ipini behar duguna olako ariketetan, solido eran dagoena, orekan dago, disolbatuta dagoenarekin. Eta disolbatuta dagoena, agertzen da, honela disoziazio honen bidez gertatzen da disolbatze prozesua, eta hemen 2 bat ipini behar dugu. Horregaitik hemen dator 2 hori, mol bakoitzetik olako 2 mol sortzen direlako. Beraz, bikoiztu egin behar dugu hemen ipini duguna. Eta kromatoarena, izango litzateke, justo S-ren berdina. Bueno, hori dana, badakigu gero ere, jaipiniko dut dana, disolbagarritasun biderkadurara eraman behar dugula. Ze disolbagarritasun biderkadura da, katioiaren kontzentrazio maksimoaren kontzentrazioa baina karratu eginda, eta kromatoarena berbat eginda. Bueno, orduan, biderkadura hori da gero kalkulatu behar duguna, ona etorriko gara, eta horri ipini beharko dugu, 2S, berbi, eta S. Hau da, egin beharko dugu azken kalkulua izango da, hau, 4S berriru. Eta orduan horrela lortuko dugu KS, bai? Baina, bueno, S faltatzen zaigu oraindik. Bueno, esan dut tramparena ez naztu, hemen lehen esaten dana, disoluzioa zean zilar ioiaren disolbagarritasuna dala 1,5 bideramar ber -lau. Beraz, 1,5 bideramar ber -lau ez da S. Ez da S, baizik eta zilarraren kontzentrazio maksimoa. Hemen ipini behar dugu 1,5 bideramar ber -lau hori. Beraz, hemendik atarako dugu orain S-ren balioa. Hori da bakarrik, esan nahi nuena. Orduan, S nola ateratzen dugu? S, torriko gara ona kalkulatzen, eta da, 1,5 bideramar ber -lau, zati 2. Eta horrek emoten dau, 7,5 bideramar ber -5. Mol litroko. Bueno, hori, ja S ezaguna izan da, etorriko gara KS kalkulatzera. Esan dugu hemen, dala 4 bider S berriru. KS izango da 4 bider S, hau da, 7,5 bideramar ber -5 ber iru. 1,69 bideramar ber -12. Hori da eskatutakoa. Disolbagarritasun biderkadura gatzonena.